dena da ETM jarraipen saioak. Eta hori sortu zen, gure bezeroagan hazik, iaz egindako ETM-en gustora gelditu zen eta eskatu zigun jarraipena egitea. Orduan, emunera ekarri eta emunen aztertu zen gaixa eta barne proiektu forma eman da hasi ginen lanian. Barne proiektu honen helburua dira batetik bezeroaren gogobetetzea lortzea eta bestetik emuneko produktu zerbitzuak sistematizatzea. Hemen zeintzuk hartu dugun parte? Bat izan da Ainara, beste izan da Txerra, beste izan da Katia, beste izan da Solo, beste izan da ni, Maite, eta emunetik aparte, gure bezeruak parte hartu dau kontrastelaneta. Idatzek. Gure bezeruetan hasik, ETM hausnarketa saioek eskatu zituen, eta orduen, jo nintzen ni, gure hausnarketetako USB-a hartu, eta hasiko 13 laguni hausnarketa saioe bideratu nahi zen edo 13 lagun honek ardura lanpostuetakoek ziren eta orduan, danok alkartuten, badakizu ETM ez da musiken dakixenak, euskerian alde, dauko usen kartakin jokatu ez da, hor juten gagu beti, motivazioa ez landu lehiken aztertza. Eta, honekin 13 lagunekin egizezan, hasi ginen ETM beti badakizue munduko ikuspegitxik azten dela, munduko hizkuntzen egoera globala zelakudan, eta hortik euskerara aieten ga, hasiko egoeriaz hausnartzen ibili ginen, eta, 10 ordu alkarraz pasauta edero, ekintza plan bat zehaztu gendun, 5 hildo nauzi jorratu ziren, edo lehentasun emon jakuen, eta, balorazioetan gustora gelditu zinez, jarraipena itxi eskatu ben. Eta hori dela eta gure barne proiektu sortu zen. Eta, horri biligagu, aurten jarraipena motekotan honi barne proiektu honi. Parkatu hausnarketa saioek. Barne proiektuan joguna izan da, bi saio diseinatu, 3 ordutakoak bakoitzak, eta apur bat egin gure izan duguna izan da, baina arte ETM jaso zuten horrek hasiko horreri jarraipena zelan emon pentsatu, bai? Apur bet, hasitik bertatik abiatuta, eta ETM-ko helburu orokorrak kontuan izan da. Azken finean, gure izan duguna izan da, ekarri hasira ETM-ko metodologiaren bigarren parte bat izan leikena. Azken finean, horixe bai da oinartein joguna. Lehen aipatu da moan, gure barne proiektu honen helburuak bi izan dira. Batetik euskera ETM saio honen jarraipen saioak diseinatzea eta beste batetik sistematizatzea PDCA zikluan oinarrituta. Horretarako zer ginen, helburuak izango dianak definitu, hortik zenbat saio nola izango dian ekintzak zehaztu, eta horrek nola egingo dian, eta zer eduki eta nola landuko den erabaki ondoren, ekintza plan bat diseinatu. Guzti honekin lortu nahi izan duguna da, hasi egindako proba pilotu horreik diseinatu eta proba pilotua martxan jarri ondoren, sistematizatuta eta estandarizatuta iztea, beste enpresa edo beste proiektu batzuetako errealidadietarako.